Hezkuntza jardunaldiak antolatu zituen Kokorikok iragan larunbatean Urduñako alondegian. Gaurko egunez antolatu ditugu hezkuntza jardunaldiak jolas ardatz, espazio hezitzaileak Iparrorratz Lemapean, nahi genuelako espazioaren inguruko hausnarketa bat egin hezkuntzaren ikuspuntotik. Zenan, hezkuntzaren ibilbidean hasi berriak gara, 2 urtetxo daramatzagu lanean, eta beharra ikusten genuen hezkuntzaren testu inguru horretan espazioa zenolako garrantzia daukan baloratzea, guk ere urrian sortu nahi dugun espazio horretan ekarpen ezberdinak egin ahal izateko. Hainbat proiektu eta profesional etorri dira gaurkoan gurera, hoien artean Amelia Barkin feminista, Itxaso Olgeta proiektutik, Arizmendi ikastolako bi profesional, Txusma ere etorri da Lizarratik Plistiplasta familia gunetik, eta Jon Aranaziko motrizista eta psikoterapeuta, eta azkenik Iritikat ere Maialen izan dugu gurean. Gure helburua bazan ere hildo ezberdinetako proiektu ezberdinak ikustaraztea egun bakarrean, ez? Alde batetik egon dira familia eremuan kokatzen diren proiektuak, hezkuntza formalean kokatuta dauden proiektuak, hezkuntza bere orokortasunean kokatuta dauden proiektuak, baina bebai aisialdian ekarpen bat egiten diotenak, eta gero badaude bebai guretzako ardatza diren elementu batzuk egon dira, ez? Jolasaren ardatza egon da, parte hartzaren ardatza egon da, eta feminismoaren ardatza egon da, ez? Orduan, guzti hori koktelera barruan sartu genuen, hau egiten hasi ginenean, eta gaur koktel horren emaitza egon da. Kokoriko lantaldetik Aiaraldea hezkuntza faktoriatik egiten dugun balorazioa oso positiboa da, oso egun polita izan da, goiz eta arratsaldean jende pila bat bertaratu da, eta familiak izan ditugu, hezitzaileak, profesionalak, norbanakoak, eta oso gustora egon gara, eta berriz ere errepikatzeko gogoekin. Gure asmoa urtero errepikatzea da, aurten lehengoak izan dira, eta urtero olako zita bat egitea, gai ezberdinekin, agian batzuetan islarik gutxiagoarekin, islarik gehiagoarekin, baina bai errepikatzea da asmoa, hezkuntza jardunaldiak ez izatea bakantasunean urte baten tokatzen diren gauza bat, baizik eta urtero egiten diren gauza bat. Eskerrak eman nahi dizkiegu Urduñako udalari ekimen hau besteagatik, Kokoriko lantaldeari bebai, eta bertaratu diren islari zein norbanako guztiei, eta etorri ezin izan diren hoiei esatea jardunaldi hauek bideoz grabatu ditugula, eta ikusteko eta gozatzeko aukera izango dutela haiek bebai.